medikuaren jarrera egingo du. Medikuaren kontsulta. Ah, zuha oso dela ez jarroa. Zerriaren lingua. Zerriaren lingua, emonten da harrak izan behar da. Egun egun doktore, jana, ara berri zen egin gara. Gabon bai. Nena gabon, zahoka. Bai, egin, harrien egin duela. Bueno, ba, egunan, bai ez dugu egun dugu osoa. Sama dugu ez ez tebetatzen zaizu. Niri nire ez ere. Ordo ez zertara, katen izara. Ez zinara, berri bezala baizik. Zuna ez zareko gizan osatzen zu bat abiatu osoan, eta zen onkorroa. Aritxu, favore. Zuna ez eta zehara, egia darte. Eta zitzenea. Bueno, bai, esango da zu ez tebetatzen zaion. Ba, esan duzu ba, betikoa. Eta nire beti jakin gaita zer bertatzen zaion. Jesus, jauna, ze genio. Zudu monta jartzen gara, esango lezu, bai, ara hori mojarri gara injekzioa. Jesio, marken zein jesioa. Barrio zuen benetan, nio. Ea, ba, jitzu galtzen. Nola galtzen gaizteko, ez dut nahi injekzioa. Ez pasaren dut, bi jarriko izu. Jarri bi, edo hiru eta kitxo. Eta zertarako da. Zendatzeko. Zuru gaitza. Eta zuru gaitza. Daukazuna. Eta nolak ez zuzera dutara. Nola ez dut jatun gau dut da? Bande gaztea demen ginegako? Baina, ez zuen ezin da minek zuri. Eta nebatik ez zera zendatu. Ah! Ez ezakera trazen ez moten. Bueno, honek ginako hau ginetako gina. Zer hau ginetako gina? Ez zuen dago ginetako gina. Ai, ai, ez! Pasan dizu ba, buskara bota bai eta handia da, ez zailo da bakarik atiratzen. Ai, laguntzu, ez ere laguntu gupeztu lokatzen da, zin duzu betxona normala bezala, borka hori txarra. Ez, ez zin dut, jore nese bera, behin irazen gertatu zailo. Hori zure erroa da, hori zu gola zen duzu handi osurako. Ama, nire hori nizai, ez din nina nire bide bat, ere hundu nago. Ikustu ere hundu dago? Nara hundu dago, ez duz ikustu egin zorian dagoela. Gruzu guztiuk berriak zarete, xakratu dutxak. Bai, baina gure larri bat delako. Bai, baina mila ere, gure larri bat delako. Tira, mesedet, ez zupentzatuko, zerea baina nire semearena, baina kaso larria guagaren ikez, ha? No, merezi. Momentu ba, mesedet, txanda ez oso erak errespetatzen zuek zarete, ni ez zena da, kaka inaktez gara emendik guango. Kaka, kaka, nik ekin hau katago, eta bolu gainean. Zer, zendu zule txababea? Ama, benetan, ez da zela. Bueno, bale, txun, guazen emendik gara. Zukietame. Ahí ya listo, doira, se cola con la cadena de manche. A ver. Hola, a ver, es que eres un caca. Así es, ven. Niña. Doctor Ramón, doctor Ramón, en el caso de mi niño. Primero, sobre el texto de la vuelta. Ven, ven, esta no hizo ni una voz. ¡Ay! ¡Medicua! ¡Medicua! ¡Medicua de la mamá, loco de vos! No le da, no le da, me dejaba el leche de los de esta. Ah, es brilla. Bai, bai, gutxi gariko du. Agur. Agur. Zer gara eskipuntzia atzatu behar berikuntza.